Kaixo, basoriko txisturarentzat hau urte berezia da. Eta ez bakarrik denok etxean gaudelako sartuta, berezia da aurten 35 urte betetzen ditugulako. Horretarako, kontzertu berezia prestatzen ari gara. Orain etxegoak etxeetan dira, baina espero dugu berehala kaleetan elkar ikustea eta batez be azaroaren 28an sozialantzokian elkarrekin egotea disfrutatzeko. Bitartean, hemen duzue gure musika. Aurrera, animo eta lasterarte. Agur. Kaixo, basauritarras, ¿qué tal va ese encierro? Desde Dambolín queremos transmitiros mucha fuerza y muchos ánimos para sobrellevar esta cuarentena. Nos vemos pronto, laster arte. Yo me quedo en casa.